Gure gaurko gonbidatuaren erramienta da. Eta ea asmatzen duzuen zertarako erabiltzen duen. Agian arakina da eta txuletak ebakitzeko erabiltzen du. Agian aizkolaria da eta enborrak ebakitzen ditu. Ala beldurrezko pelikuletako protagonista bat da. Berak esango dizue. Eneko, zer aizi? Iturgina. Iturgina? Benetan aiaiz, baina hi ezala iz aizkola ja. Bai, baina iturgina bai. Benetan, aia, ma. Bueno, hemen txe, zuekin gaur, Eneko Taño, aizkola ja. Eta iturgina. Eta iturgina mekatxiz da, man. Bueno, hi, ba, iturgina, hemen tanto kasekat azpin. Ostia. Bueno, guan ikusiko ja, zein godeu, launduko zigu seguruna. Hemen txegaude, saioa hasi bergendun, baina hemen dakat, Eneko, zen musiako hoi? Har, botea, goita bi, goita bi. Goita bi, hemen txezekat. Jarra esu. Ondo. Venga. Vale, ondo txugundu, eh? Hemen txe, Eneko, aizkola ja. Trapua, paseiak, trapua. Trapua. Venga, eldu. Ike esan noiz egaten ematia, eh? Man, ure. Listo? Vale, getau. Vale, guai vale. Siniste ya, iturgina de baizela, guai siniste. Ondo, zio, ondo. Vale. Bueno, zugalden zumuz moldatzea aiz. Ba, oi, ikia, kutxurkoiak. Bai. Nik iturgina jarrit eta ik zugalden egotxik. Ikia, kutxikoi, eta kutxikoi. Ba, ikusiko zuen lagunak, ingoitu zain zuri batzuk, malkoi jarrak, urda jaspiko, eta gero krema goxo-goxo bat dana goxatu anazteko. Zondo. Ongi? Ai, a ber ba. Bikaina ze gauza joa. Oi, eta. Iturgina. Bueno, hemen txegaude, ja, listo, Eneko tabillok. Eneko, ingo deuna garatuko izut pausuz nundin doa ibiliko gehan, ados? Vale. Bueno, ingo ituguna da, zainzuri batzuk, eta ingo itugu egosi, uretan, gatza pixatekin eta azukre pixatekin gozotasuna mateko. Behin, egosita dauden ian, gio ja bai pasako itugu irina, arrautza, eta prejitu ingo itugu, eta sartuko itugu ingo deun beste nasketa honetan. Hemen ze ingo deun? Ingo deuna da, tipulina mostu, txiki-txiki, ondo goxatu, behin goxatu eta honian urdai azpikoare bai lauki txikitan ingo deuta bertara bota, eta bertan gio botako deu salda, goxatzen utziko deu, eta baba txikila botako jo. Lendabizi babakin pixkat zukaldatuko deu, eta egoia bukaeran botako izkio, malkoi jarrak, eta ja, zainzuriak prestatuta dazkauna. Eta hori izangoa gaurko plateran, ba, oinarri ja. Pare bat urdai azpiko lagako ditugu, sartaian utzi eta kurruzkari bezala egiteko, geho gainen jartzeko, eta hori dana lagunduko deu, arrautz krema batekin. Hemen da gau, esne gaina, hemen hiru arrautza, ingo deu, zutan jarri, goxatu, eta hori ingo deu, natillaz batzuk bezala. Iruro eta mar graduta gara astean ian, da loditzen astean ian, zutatik ateako deu, eta bertan gurina botako deu, krematuko deu, eta krema hori erabiliko deu, ba gure platera txukuntzeko pixagello. Vale, ados? Bai. Bueno, martxan hasiko gea. A ber, vale. Zerrekin jarriko itiri. Hau ez urituko izkiak? Vale. Erraz, ez da? Ba, venga, hartu, erditik iriki, eta atea, vale. Banaka. Zumbo. Vale? Vale, eta ni jungo nauk, zain zuri hauek zuritu, eta egosten jartzen. Vale. Bueno, kontatu iguk. Iturgina, eskola jaetzaite, jagarbi geldiu, ze haizen. Bueno, izatez iturgina. Iturgina egire hogi bidia, ez da? Bai, haiteko. Nuni biltzea Islanian iturgin bezala. Hemen Gipuzkoa gaurareko enpresan mantenimentu ni biltzen hau, eta... Bale, bale. Bikain, ezin hobe hor du nago. Ego ja, handik ez dutzea ganean, aizkoa gustatzeu, eta hortxe aizkoan izerritu atzu eta paliza atzu aztezkiu, eta... Hori, hobila bezala, hor du, ez da? Bai, pixka, bai, ez, azkenian... Ja, hobitik epizkate... Gora etorria, ez da ja postuak eta dana, ez da? Ezibizi joak, txapelketak... Dani, emate joak, ez da? Azkenean, ba, bueno, ez, behin mundu horta zartzea izanen, ba, txapelketa eta horretik jo, eta, bueno, ez, nahi txapelketa baino gehiago apostu ustartzeiak, eta apostu beste bereztetasun bat eukitzeia, eta, bueno, ez, apostu aldan enean, apostu jogatzen zaiatzen hau, eta, bueno... Zeratik, aniri hor grina hori apostu ari, hori nahi babasekat, arek... Pelota jolazte jaunean, okarte eta hori, o golfean,
apostu ez batzio besti jolasten. Zatik, bintzat amaiketakua, zehose. Zatik, bestela geho jendiak badetzik ahimeste gogo jartzen, ez da? O ez grina berdina? Bai, ni azkenen txapelketa da honen, zerbait da honen, ba, bueno, ez beti zaiatzez prestatzen, baino, ja, apustu bat egunen bertan, ja, maien juntau eta apustu bat iztean momentutik, eta papela firmatzen momentutik, ja... Beste txitsare batzuk azte zaizkik hor, eh? Buru beste txik bat hartzeik, ez da, beste prestakuntzu bat ematek, asko zo goto prestatzen zaiatzeiz, askotan, ez dik, izan egoto aliatuko izan ez, baina, bueno, ez prestakuntza oso diferente jutek, eta asko zaiatzea ditu prestatzen... Eta zergatik esatek prestakuntza desberdina apostu bat entzako edo txapelketa bat entzako? Bueno, azken ezberdina nik, o, bueno, ez, nire buru gartzeik, azken vale. Beste dati bal berdin prestatuko guk, baina, bueno, nahi beste ilusio gehiokin bezala hartzekela, ez da? Ni beste ilusio bat egin hartzeiat, beste grina tematizia gehiak apostu bat preparatzeko eta beste gauz diferentia eta gauz agarrak. Azken nengoan mugertza nelau nahi hemen irabezin nion, ez da, apostu da, eh? Bai, bai. Ondo, ez da? Horrek gainea egizatekena ez dek bakarrik apostua, dirua, horia, dana, ez da? Ba, ez azkenen apostua den diru ere importante izatek, ez dira, diru baino gehiago izatek, apostu no hori bat ez, azkenen kara, baina izatek ez dek txapelketa bat enozela izaten, ba, azkenen ba, soia eskolaiko lau jokatzea eula eta batek irazteula ez, horre izatek, o, kara okuz bat izatek, batek irazte eta ez dek alduitek ez, da, azkenen horrek bere zitazun bat izatek, eta ba, azkenen hortik horrek beste zea bat sortzi. Ona, eneko. Eta adibidez, hor bat sekillat, tronko bat gehiago, oza, lagai joan bentaja pixkat, ez da? Hori nola inuan pakto hori, adibidez, zergatik utzi joan tronko bat, bi utzi ezkeo galdu ingoan, batez utzi ezkeo errexo irabaziko joan, nola iriste aiz apostuan bakoitzan noaino iritsiko eken? Gutxeko era bakoitzu nola ibiltzeken, baina ez dek errexa izan behar hori izti, ez da? Bueno, eta azkenen kasu honetan, afari baskari bat entzatu ziren ez, azkenen ni ez neoken maien, eta ez dara mugortza beha etxeoken maien ez, azkenen izan nuan, ba, bueno, ez nekin... Ah, ez, Ni entrenatzen hiltzen izan Josemi Peñarik egin eta beste lagun bat zeuden baskaltzen, eta gobe, bueno, ez, beste maien Fausto zeuden, mugortzan atxe, eta, bueno, handik azituen ez, pixka eta ardo pixka eta igual lehan daungo joan, ez egizango ziren ez, baina, bueno, handik azit joan pixka biltzen, eta, bueno, ez, ba... Eta hor, zenek zenei botazitxon erronka? Ik beha, ik beha kiri, o, ze? Ba, ez zekit, seguru, porque gu ez geude genan, ez ateite, nola maien izan zan, beha ba, zehatu zuen, ba, bueno, ez, azituen apostuko zehak azituen, eta holagotan, ba, zeinale botazizkilen ez, azkenen alde dagoetxetik, ba, 500 € botazizkilen, eta egun bat jartzeko, juntatzeko, eta, ba, bueno, ez, Mendizabal erretegin azpitin eguna jarri ziren, jun ginen alea, eta, bueno, han ja, ba, apostu izten hasi ginen, ez, apostu izten hasi ginen, ba, bueno, ez, kanardiko baten bentaja hoi eskatzen ziren, eta, bueno, ez, txapelketetan da beti azkenengo urteetan, ba, ni aurretik gilin nintzelako, ba, berdintasun izatatik pixkat, ba, eur baten bentaja hori eskatzen ziren, eta hola itxin. Ia dozeon horrekin, behare bai, hor beti izatek apustu itxita dugu batek izatek, ah, honek bentaja gen jozekak, honek bestia, hor nahiko paretsu guntzinaten. Bueno, bitiak irabazteko moguan, ez da? Ba, ez, azkenen apustu ba, iteanen, ba, beti izan izan dugu, ez, errekiro mundun, apustu bat iteanen, ba, maien irazi egzatela apostu, ez? Bai, bai, bai. Ni beti izan izan dit, ez, nahi jendek zean, baina, bueno, maien irazte baino plazan irazteko apostu bat politio izatela. Ala izatek. Jendea juteko, grina izateko, azkenen apostu, eta zean, azkenen maitik itxite hartetzen maizik, ja, pixkat, bereztasunik galdu itik, ez da? Karo, karo. Bentaja gaina bat eta beste iten danen, ba, horrek beste zean izateula, jendea erakartzeko, azkenen prestatzeko ere beste ilusio bat emateula, eta ondo, aldan ondona prestatzen zaiatuta. Eneko, zein izan nuen txapelketako gakua ikirabazteko? Zer gertatu guan hor? Bueno, nik uste dut aziratik gane tope hasi ginela, ez? Nik burun emanean hoi, aurrenetik gane fuerte erten behar nula, eta alda laba, bueno, ez, kanardiko baten bentaja hoi, alegi da azkarren jaten jutea, da, orduan ba, hola, guinonez, da... Zemagarren no janion amantaia hori? Ba, justu erdilan eta nik 11 garrana goztu nuen eta beak 10 garrana justu orduan txau hori hartu nioken. Vale, orduan justu... pare-parean bilo jamar falta, bilo, bueno, iria... Bai, bilo jamar falta. Bilo jamar falta, nila vale. Nila 11 goztu nizken eta beak 10, eta handik aurre, ba, bueno, ez, ja banekik gen apostu da, ja, bastante nera alde neukela, ez? Egi edek, ba, guk egurre eman genitunen, ba, nola nik 6 moztu ernitun alde baten ere, eta bestalden bost, bai. Ba, nik aurrenengo alderdin, ba, 6 eurroi, ba, pixkate eur, hobesok eman genizkean, eta beste bost gorra, ok. Euke amatituk egur horiek? Erdi eta erdi. Erdi eta erdi. Eta beak ire erdiak eraman berezi eta iber erdiak. Hoi, dek, eta nik vale. Emanetun... Eta erdi... zenek amatzizkin gorra guak iko, beak? Nik emanizkian, ba, erdiak gorrak eta erdiak biuno guak. Vale. Ba, nik inean, ba, alde baten... Aber, biuna iretzako gatzituan da gorra es, lehantzako, azkenen, ozea, atikan. Bila moztu erenizkian biuna eta bila gorra, ez? Bai. Baina nik lote, alderdi baten, 11 moztu erenizkian eta beste 10. Vale. Orduan, gu nahi genean ade, ba, bilak berdintzea. Vale. Ba, orduan, nahiz da nik 11 moztu, ba, bi lotia ja, bi jok lan, erdi lan hain da ezela egoteko, nila vale. Beste lotia juten nintzenen, ba, naiz da egurra pixka gorro geuki, ba, bintzat ja berdin. Berga, abantaia hain da. Ba, ja, bintzat berdin gertela. Berdin duta. Estrategia vale. Dezala eman genin, ez vale. Da. Eta hori ba. Nola izatek, adibes, ena matitu zuen, ike amanituan 21 eta beako gehi, o aldeantziz?
Bai, biak niko eta bat emanizke eta biak hogei. Vale. Oidek. Eta adibidez, hor, gio horiek aukeratzeko zeitek, sorteo bat, edo nola aukeratzek bai. Zein gelditzeken zenekin? Egurre gaurreko egunek hartzituk, beak, bai. Beak ekarteko erdik eta nik ekarteko erdik eta nik ekarteko erdik eta beak ekarteko erdik. Vale. Erdite erdik bi lote prestatzetuk, eta gero ja, ba, bueno, ez, egunea aiatzeanen, apostu hasi baino ordu eta lehenago karakus ba botatzek. Bai. Eta karakusen tokatzaionak, ba are gaitu gauzita jon gaina, ezta? Bai, gaitu gauzion dena bai. Eta zintzin gaixi aukeratu edo ez, edo... guk nahi ez genuen bezala aukeratu zian, ez? Gu hasiera ma ni momentu hartan bastante gauza bastante kontra estetiz eskien, ez? Gustu guk aukeratzen nahi ez genuen egurra aukeratu zigukean. Bai. Guk ez aukeratzeko aparte baita ere lotetan ere, ba bueno, ez? Nik emandako egur gorretan alderdi hartako ipurdik ba ni moztu berizan eskin baita, ez? Beak ba ebitatu intzulakoi. Da, orduan ba, dana pixkat kontra bezala zitzea genez, baina, bueno, ni aldan gure lan nahitako ginen, eta azken ondo atentzia nintzen, eta ondo atentzia guen, ona, ona. Bueno, eta hor, zenbat arda duzen duten mosten ik, adidez, oita bat, kana erdiko jek? Ni berroita sortzi minutu eta, zi, zenbat ziren exaktoa, eta beak berroita behatzita. Berroita behatzita, zein zen duten, zuen rekorra intzen dutela usteat, ez da? O ez teko la? Bo, rekorra ni azken hola hogeikan erdi eta normalen txabeletetan orduan ez jokatzen, ez da. Nik lehen urten harrian kontra hogei moztu nizkean eta urten hogeita bat orduan denbora berdinik ez zeukat. Ez da, eta zen bat denbora inuan harrian kontra? Berroita zazti minutu moztu nizkean. Eta guain, berroita sortzi. Sortzi. Ba, bueno, ez oin... Piskatu beto inuan, no? Piskatu beto inuan, no? Bai. Ondo. Eta hor ba, Leon, apostuan momentu batean amarra arte hor, erditze hori iritsintzan arte esaten mekatziz la amar, abese gertatuko ban hemen. Ego ja buru belarri irelanakin uste ban irabaziko gola. Ba, ez azkenen beti oteko hor, ez azkenen ekio egurrak ze eguru ertetze benen ikusi mesteiko, arbegi parea txarratuko dezko hori, ba, bueno, ez hor minutu eta bi galtzeko ez tegezerre berri zaten, da hor ba, beti omerek altanto. Hain beste aldau deferentzia, ze hori esan dek zuaitz berdinetik mosten. Bai, baina naiz da zuaitz berdinetik mostu. Segun, naiz da, koa pilloan undakan ez da. Bai, naiz da punta puntatik ipurdia, jute ez, azkenen euren pusketek onena, punta izatek eta gorrena ipurdi, eh? Vale. Orduan ba, beti zaiatez ipurditik aldeiten, ez? Beti punta aldea vale. Juten, da, orduan ba, eta banaketa hoiz eitek, bat, o nola eitek? Segunda. Oin eituken bezala jartzituk amar da amar? Bai. Bai, eta jartzitzkak amar ipurdi eta amar bai. Mutxur. Apustu baten, bai. Eta segun ze tokatzez eiken geho, no? Ik nahi degen estrategia bat, egaz. Gio, karakruzona tokatu bia. Oidek, oidek. Eta beak behi biztan basegi zein dian ipurdi eta zein dian mutxurak, ez da? Bai, porque ipurdi jak eta mutxurak beti markauta otetuk. Markauta otetuk, vale, vale. Pagua dana, ez da? Bai, oidek. Vale. Eta nondik ekartze zuen pago hori dana? Nondik etortzek egur hori? Bueno, ba, momentu nuna idene ez, azkaren ba hemen asko ditzaitu iratiko menditik, Orbaizetatik, txarrean azetik, gero frantzitik gene ekartzeitek, segun ba, gutxoera basoa nun botatzen nahi den ez, basoko jendek, ba, beti ba... Aldi aldago hemen gogurra o frantzitik etorri o ezakin nondik etorri, asko notatze alde zuen? Bueno, azkenen emengo eurrak egon hartetzeik frantzikoak bai, azkenen hori pixkadek landaran, oze lur da hon, o txekio ez, hori azkenen beti izatek aizkoa dauken zeba izan dek ez, duda bat, ba, zeatik eurre ona bilatu ezin da, txarra, ba ez dakigula ez, azkenen natural esan gauz badek, eta lehen goz agarra igual gu baino gehiago, enten izan ez. Eta hori asko ite aldik adibes, hilberan moztu, o hilgoran, o hori beti izan dek, ez, txekiteko eta gauza egiteko eta beti izan dek, ez da? Bai, beti hon izan dek, difentzia, bai, noiz hilargi jakin da gauza egin beti hon izan dek. Eta noiz nahi hori izate zuen moztu? Bo, ni ez, nago, asko zehatzen gauza horietan, ez, azkenen batzu gauz bat zati, beste batzu beste gauz bat zati, eta bueno, azkenen... Eta egin dakuan, ik zerta ez kontuatu baiz, edo... Gu azkenen ekartze guenen egurra... Ez dakik hilbera, noi ligoran moztu duen ireia, ez da? Etzeki hau ez da, noiz moztu duen, ja, ja. Azkenen basotik ikartze dira, ez da, gu azkenen etzeki hau, ze fetxatan bota ben maso menos jakitek, ez, baina ligora dan, hilbera dan, orduan ba, ez dakik... Eta dibes, normalian egur freskua moztezu ez da? Bai, aldala, freskua bai. Freskua zerre ideitzezako, zema denboan, ja, ez di, ustek freskua izatia egurra, dibes? Ila, ni pentsatzen pare bat hilabetekin egurra fresku izango ekela. Ose, urtetik, urtia pasa berdik ez izateko freskua, ose hilabeten ja egurra jago lehortuek, o... Egurra, botatago momentune, egurra tapatziak omen izatek. Euski ja garrapatzen gu erretzea bezala. Uare, lehortuitek. Ama oste uneiko ezkik, euskitan lote alma ama oste unen kanpa baten, baina lehor lehorra gartzek. Ondo tapatzea alme, belarrak inda, humedadi egin eukitza alme, urte betea oso ondo ote. Vale, vale. Beha bihundu itek eta asentatu itek. Igual hobeto eta dana. Eh? Bai, ondo tapaute egitzea alimek, bai, ondo tapaute egitzea alimek, eta ondo asentatzearen beha egurrere botatzearen bizi bezala otek, eta azkenen denboakin beha zehatu moteldu itek, eta azkenen beti asentatzeak egurre. Bueno, hi, eneko, hemen, anean izarren abaldakin nola izen daun. Ez txekin. Eneko. Eneko aldo gure. Bai, bai, eneko eguare. Bueno, hemen txea gaitu, zain zurik, martxan zezkau. Gio pasatuko ditugu bertatikan, hemen jarri jau, tipulina martxan,
Geo, babak eta urda espiko gotatzeko, bitartian jungo gaituk erreportai bat ikuste, ados? Vale. Ba, jungo gaituk Amerigoikoa baserrira, usur bilen dao, eta ekutziko izkude, behaien, balkoi jarrak. Ze gauza goxua. Oazen ikustea. Aupa, Joseba, berri ze hueltan geha, aurrekoan aitzakin, gaur bakarrikan. Bueno, eneriz naiz, Amerigoiko baserretikan nator, usurbilen, eta gaur hilar malkoa iburuz itzengo dugu. Bueno, hemen gaude baratzan, eta, bueno, ba hemen daka gure hilarra, malko hilarra. Eta, bueno, hau, landatu genuen, udazken bukaeraldea, negura gertuatzen. Gero, eguraldian arabera asko aldatzea noiz hasi biltzen, baina, bueno, orokorrian udaberri aldian biltze dugu. Eta ikustezu loretan, lore pila bat da horrek esan nahi du, oraindik hilarra emateko daola. Jale batzuk hasi diateatzen, hilar malko hauen berezitasun nagusia da, jasotzeko momentua badala oraindik alia haundia-haundia ez da honean. Esango deu, alia ateatzen nahi dan lehenengo fasian jaso behar dela. Bariedadia da Printzipe Alberto, hilarrana, eta ba, iztutzezunean, oendekan barrun aragila euki berrian, daka ura, hoi da bere berezitasuna. Ibili berdeu, jasotzeko garaian, kontua hundiz, ze hilar malkotik betiko hilarrea pasatzia, da denbora kontua. Orduan, egun bat hobi gehi uste baituzu landarian, ja malkoa izatea hoi uste jote, eta ba, bihurtzea hilarra. Goxua da, baina ja beste gauza bada. Eta behar du saria, sarian barrena igotzeko landaria. Bueno, hain herriberan gaude, eta herriberako lurra ba, oso ondo etortze zaie, dalako finagoa eta sustraiak eta botatzeko erresagoa da. Eta urana, ebilaite unian urestatzea, orduan horreatikan oso produktu delikatua da, ze aldea ondila dao, eguraldi ona hain, euri jaiteun, egualdi txarraiteun, eta udaberri jande izan ditekenez izotzain edo kriston beruak, ba, horren arabera, emateu loria, alia, klima aldetik gustatzen zaie eguzkila, baina beroa ondila kalte itea erraiteu landaria, eta gero medadea behar du, goizeko intza oso ondo etortze zaie, biltzeko garaian da alia freskona horreotea. Aurten berandutxo hasi da temporada, beste urtetan baino, baino orain eguraldi hauekin lore-loretan dakau. Azken urtetan goi mailako sukaldarik hasi dira behaien sukaldetan produktu hau sartzen, eta horri esker ba, fama handia hartu du, eta bueno, batzun arabera kabiar berdere deitzeie. Sukaldatzeko ordun oso gutxi sukaldatu berdia. Esango deu, berotu txakin nahikoa dala. Eta gordinek jan nahi baia, dia. Ni naiz hirugarren generazioa, esango deu, gure amona hasi zan, baratzan lanian, eta merkatua eramaten, barazkilak. Eta amona jubilatu zanean hasi zan aita. Amare hortan dabil, oraindik jarraitzeu amak. Eta orain dela urte pare bat, ja, utzizu nahiak ere bai, eta bani sartu naiz. Gero anaia dabil baratzen, eta ni merkatuan sartzen. Salmenta aite deu, San Martin merkatuan dakau postua, amak grosen, eta hauek beti dena saltze deu aletuta. Bueno, ba, salmenta aurretikan, azkenengo pausua, aletzea. Saiatze geha, ba, alik eta gehiena eramaten, batez ere asteburu aldeako, ba, beti ba, gauza bere xilak eta gehiago saltzei alako, eta eramate deun dena, beti bildurrez jute gehain produktu garestila ba, bersaldukoan, eta eramate deu eta beti dena salduta. Pixuan aldetikan, ba, kontutan hartu, hemen kilo bat eongoa, eta kilo bat lekatikan ateatzea alian 180-200 gramo inguru. Bueno, azkau bezeruak enkargatuta daude hemendikan temporada bukatzean arte,
ba, larun batero, larun batero, behaien razio txua, fallatu gabe. Bueno, Joseba, bukatu ditugu gaurko lanak. Ja saltzeko prest dakau gure ilarra, eta bakizue, San Martin merkatuan, edo Groseko merkatuan, Amerigoikoa baserrian postuan. Gero arte! Hau, paneri, ze baratza txukuna, eta ze gauza goxioak ateatzen bertatikan, eh? Eharra, eh? Ba, oixe, pintara. Zure baserri jartza dituzu hilarrak eta, bueno, eh? Hilarrak eta azkea, gu asko biltzen batza pixka egite du, baina zo zeite du, bai. Etxeako. Etxeako. Basik ikan hau atatanak akela ez da? Bai, bai, behi batzu eta ardi batzu dut bat zeudek eta batzu pixka, bai. Ze behi dazkak? Behiak gara egitea gota ditzikio, eta ardila esniak inda ditzea etxuk eta aitzea etxuk, bai. Esniak inda hola, zenbat ardi askazu eba? Berreun ardi bulta ingin. Berreun ardi, eh? Gazta egiten da, eh? Ez, gazta ez tiu egiten normalen, ez? Etxeako pixkat egin zentiu, baina bezala esniak tatzea egiten. Ona, ona, ona. Eta hortan nibiltzea laiz hor, oze? Ez nahu, nik, entekene lanakin iturgin hiltzen hau, eta aparte ba, ez? Etxea etorretako nazkenen entramentu diela, mendida dala, eta ez dala, ez dut. Zua itxik balda otente, zua etxe guelta, no? Bueno, bai, ez azkenen. Zua itxik batzi otente, oh. Gu etxe inguru beha, egurre gazkenen ez dugu, zatzen ez gu kanpotik atzei beti kamionen, da gu atxik itzei eta horta da ikatzei eta denboa desente gutzei dugu. Ados, ados. Bueno, hemen txe, ingo dutuna da, ja, zainzurik atea, eta hemen txe utzi. Utziko dugu epeltzen, gio, rebosioko ditugu, eta bertan sartu. Ni, urdai azpikoa moztuko dit, eta hige hemen, behizak, lan fine ingoek, behizak, eh? Ingo ziunek, puntxak endu, hau, gio, azala estibutako, eh? Untxientzako lagako jau. Ingo jaunek, azala kendu, eta azpiti zanpatzek, eta atea itek, bale? Eta hauek, jepa, bizik azitxon hori. Vale, hau uretatik pasako jat, eta listo. Eta hola, teako ditu banan-banan. Vale, ondo. Lan de xente mierdeo, ez da? Bueno. Eman di, lan fina. Oide, lan banak ine bai, ondo. Moldatzea izan bezala. Azkazala gutxi agaketa. Da, hini azkazala gutxi zuat. Mekatxik, lamar. Bueno. Eta hi, apostu salia izela. Hau ez tek idea aurrenengo apostu izan, ez da? Zer maharne izan dek? Bueno, ba, oin arte, iru apostu goa ezkiat ez. Aurrenengoa larrainan kontra jokau nian. Eta beha galdu inian, ez? Azkeren, aziran oso nomato eta hankazatze batzuk egin izkian, eta bueno, ez, azkenen denetik ikaste mendek, eta gero, bueno, ez, hortik ere urte bete batea, eta beste apostu bat sortu zideken, mieltxo mindegian kontra. Noiz izan nuen aurrenengua, noiz izan dela zen bat, 2006, egin uste izala. 2006, egin. Aurrenengua, eta gero, 2007, mieltxo kontra uste jogatu nultula, eta, ba, bueno, ez, han ja, pixka gehiago jakine bai, eta, bueno, ez, prestakuntza eta gauzak inogotu hilin ninen. Zema galdu guan aurren guan, zema galdu xoxa galdu dituan aurren guan. 3.000 euro, uste. 3.000 euro. Bai, galdu genizkan. Katxi, lamar. Eta mi eltsion kontale, bai, apostua, nolako apostu dinuan, ze, zema, ze erronka guan. Bueno, han izan, ba, ama hori kanar diko eta lau hilin ontsako joan. Bai. Mostea, eta, han, Bilok berdin. Bai, bilok berdina genian. Bale, eta hua, ondo atea guan, ze, zema, nolako abantaiatea joan. Bueno, ez, ba, oso apustu ez duak unuan, ez, ja, erdilanak eta gero hori batea, eta ez du hili ginen ez, da nik bastante zea, justu xamar bestela hili ginen, baina azkenean sofritu eta lortu denean irabaztea eta guztua. Bikain, bikain, eta gero beste bate torri guan, ez da, mugertan baino lehen nuoia. Ba, iko, lehen go urten ez, Xabier Orbeloson kontra jogatu nean, harrian kontra. Harria bosgarrena, ez da? Bai, hogei kanar digo eta jogatu denean, eta huere irabazte lortu nean, ez da? Eta huare bai, abantaia gabe, inorrez? Bai, huare, hogei kanar digo eta huan bai. Hogei kanar, eta ze abantaia tea ion arei? Bi minutu inguru uste izala, nago agorratzen zu segundu eta gauza, baina bi minutu inguru hoi. Eta lau apostu horiek izan ditugu guen arteko indako danak? Bai, ez, azkenengo hau muhortzak egin jogatu nean, jal lau garrena. Eta hu bai, kanar digo baten bentaja egin nuan, arek hogei eta niko eta moztu behar. Eta hortxe ez, irabazte lortu denean da guztua. Zein izan dugu abedizaren apostu hauetan netatik anola zaiena, o gehiena sufritu ikena, o etxegia mediatikoki, o txitsarek, edo... Bueno, txarren azken... Galdutakua. Galdutakua izatek ez, mentalki galdutakua, baina uste fizikoki, uste dite mindegian ean oso larri irigen inun, oso apustu ez du izan nuan, eta uste dite fizikamente deportiboki gorra hoa izan zala mindeian egua. Bai, eh? Larrainan egua azkenean, ba, bueno, ez, nobateo xamarra jugin joan, oindik gaztiak, eta iteko iluzio horrein junda, ba, bueno, ez, hankasartzea ondik xamarra egin genizkian, ba, oin ingo nituzkenak, ez, azkenen... Zein izan nuen, adibidez, ze hankasartzea inuan, guen ez zuera egingo, adibidez. Bueno, adibidez, azkenen momentu nervio eta asko izatituko, ez, da organizazioan da igual gehitzu sartu ninen, ba, igual entrenamentu eta gehoa ez nian,
organizazioan eta gauzak izartu nintzen hortan, ba, oizte eto indik eta nervioso garen nintzela, eta horrek guztia eta azkenengo momentun kalte desin nintzitela. Ba, honen egi buru belari ba, irea ibili eta ez hartu gauza gehiagitan, ez da? Oide, eta orduan ba, aurren hasi berria, ez da gauza gondoi nahi, apustu gondo erte nahi, jendeen entradak eta gauzak, eta bueno, uste han hankasartzea ondisa marri nula. Ba, ba, azkenean hobeto egori utzi ibiltzea nahi, eta irea buru belarri, ez da? Ba, joidek. Alaek, alaek. Bueno, eta ze, besten bat bat dago guain, martxan, no ze, hau hola izatek, bat bukatu eta ja bueno. Bestia, ja, ba, martxan. Azkenean, ba, bueno, ez oine, udara aztorek eta udaran ba, herritako esizio eta izatituk, herriko festak eta oitan, ba, bueno, ez jungo batzuk, abar jende deitzei digun, udaletxetatik eta gauzutatik, abar... Seguru baiet. Jutegian ezizio atzuta egitea eta horri guztua ditzaituk, ez? Eta gero ja, ba, bueno, ez? Negu aldea, ba, ikusiko jo, berez, gabon aurre hortan, gabon ondore hortan, igual... Beste norbait animatzea alima, ba, bueno, ez? Ni apustu jogatzea prestego nintzen. Nun jolastituk, en jolastutako apustu danak? Aurren nengoa jogatu nean, Azpeitin Izarraitz frontoien. Bai. Gero, Mineltxo Mindeiak egin Donestedeko frontoien. Bai. Eta azken nengo bik, Azpeiti oso zen plazan. Ona, ona. Eta ordun urrenare, Azpeitin, ik ze horre txingurun beti hobeto, ze? Bueno, nahi gustatzeak ez, azken Azpeitin kuadarrela laune dena antzeko ez, Azpeitin gurun jende asko ez zautzeiak, han ibilin nahu beti, eta bueno, ez, azken entorno asko gustatzeiak, plaza behari asko gustatzeiak, eta guztu egitzen. Ona, ona. Bueno, orduan ez diak esango zer da honez, da? Ez aldakak erronka man botatzeko norbaite jo ze. Erronka, bueno, ez ni aitzeko... Nahi du nahi, la. Nahi du nahi, ba, ni aitzeko prestatena, ez ni erronkak gutxina usteanak botatzeko gutxina uste genen, eta bueno, ez, mai bueltan jarretea itzeiteko prestatengo nini eta... Ona, ona, ala guztatzeitek, ala guztatzeitek. Bueno, bagiztak hemen, eh? Txirriki txarraka. Ikusiek, tipulina, ze itxura hartu diken. Guain, urdai azpikoak injungo nauk. Botako zi urdai azpikoa. Pare hau guelta eman, salda bota, eta murrizten utziko dugu pixkat. Eta geho, botako ditugu ja, baba txikin barruan da ona, eta geho, malko jarrak. Ikusezu urdai azpiko hemen jarriet, erdibidian. Bai. Hola, ungo jau, bueltak aibili, eta utziko jau desidratatu arte, kurruzkari bezala gelditzeko, bale? Bale. Bale, ingo deuna hemen bi guelta, esan deten bezala. Eta... Txula gara, ja, txena? Aide garten, eh? Deusa jaketa errazio egemen, eh? Oi, arra, ongai. Ona, ona. Oso, ze jaten dek, a ver, elikadura, nola zaintzea izi? Bueno, gu azken aldan garbina zaitzea ditu, ez? Ba, azken pasta, makarroia, garrosa, ba, berdurale bai, ez? Berdurale asko janberdik, arraie, aragie, egoleskoa, konejue... Zain duin biharra iz, pasa itea iz, onai aine alde jan, ono al nio ibiltzea iz? Bueno, azken pixkate zaitzea ditu, ez? Nahi aine, bueno, garbiti jate badin beha, azken nahi aine jati ere baukak. Pero azkenen egu betetzea iz, ez? Azkenen platerka bakarroi jate almek, ba, biharren guare jarriko, baina azkenen jan nahi da guztu guare izan betit, ez? Azkenen jateko egin limitazio getzeukat, ez? Azkenen guztokua jan, vale. Eta aldan, garbi jan. Aldan garbina jan. Bueno, ba, honear etorritu, bueno, eskolaiak etorritu, gizeta etorri guan, donatore ba, etorri guan larretxe, eta oidek, bueno, donato kontatzitxun beak ze goza itezizki jan, bere garaian gaztia guan jan, pontxia itezila eta arduakin, da gorringuakin, eta azukriakin, gio txuleta jan, patatak, etxek ize, gazta, eru homo guan. Eta gio kontatu zitsigune bai izetak, ze gozaltze zilean, eta ia atzea gero dintu mani. Haunen gozaltze zilean agoizeko zazpitako, nik egun guztin ez jaten. Kilo erdi gazta, anak arduak, abenak, gio batiduak, etxek ize. Bueno, azkenen, aizkoa deporte zea badek, ez? Azken indar asko erdek, oso deporte azkarra dek, eta jan asko inberdik, ez? Hemen... Energia asko gaztatzek, no? Energia asko gaztatzek, eta azkenean oitxura ondi txuk, ez? Azkenean gauz guztik, ez? Nik neure hasi nintzenean amasi urtekin plaza junberu nean goizien gozatzen xerra garrotza prejitu izaten nean. Bai, eh? Aziran, bai. Uste nean onaz ala, ono, ez? Ba, eta guain hori guzti zaldatu ez, da? Gaur reunian, ba, xerra enekia garrotza prejitu izaten behin egango, ez? Azkenen ditu, ba, gauz batzu ikaste txukenak. Eta ze jaten dugu, baina, adibidez, txapelketa egunean, goizian xerra imate jok. Bueno, ba, jena lehen, ba, ono, ez? Ez dit eunero ez dit berdina gozatzen, baina, bueno, ez? Tortilla bat edo jatit, ez nia hauen arrixatekin. Zumat arrautzekin, ha, kontatu dugu, tortilla. Azkenen bi hiru arrotzan tortilla jatik, ez? Hiru bat arrotzan tortilla txobat jatik, eta abena ez niakin, hola hartu izan diat, eta gero, ba, hola, azkenen, ba, tostada urde azpikuakin, da azkenen, ba, beti pixkat egunero iguala jamerian, ba, pixkat azkenen aldan garbina, ba, pixkat zehatuitek, ez, aldatuitek, eta... Aladek, aladek, bai, azkenen beti berdina gaten aspertuin, berdin pertsona, ez da? Aspertuitek, azkenen, da... Da, goizene, jaikit azkenen horna lanea, konberzatik, ez, azkenen lanean, haitzeko, ba, bueno, pixkat janda konberzatik, ez teke zea izaten, azkenen... Baina, debiz, asko jate alde, goizian gozaldu, zema gozaltzen, lanea guna horretik. Bueno, azken gozaldu esan ditena, ez, ba, tortilla bat jatea almei, ba, bi hiru arrautzan tortilla bat jateit igual, ba, eta ez nia abenakin kuenko bat, ez nire pixkat abenakin zehauta jartziat, eta ua jateat igual, ba, ez ti pixkat egin ota, azken oiz gozaldu. Jo, amaiketakoa noiz etortzen dut. Jo, amaiketakoa, hortxe, amarra galde horretan hola amaiketako itea, ba. Barra erdi bat, hori tarteko bat, hori zeitek. Ba, bueno, ez, frutole hor batzuk eta jatizkitola normalian, jamon de jor urde azpiko pixka baita ere,
eta fruta pixkat, ez, azkenen naranja bat ozea, bat ozagar bat ozte jan, platano bat ozte, hola, fruta pixkat, egoia bazkaltzea, ez, azkenen... Eta bazkaldu, aurrena bigarrena eta postria, ez da? Bai, postria eskotan ebitatu, imez dugu, ez, bestela. Bai. Bai, gozo zaliare bara, honi pixkat eta postria gustatzea, baina... Eta algun mostu inbiarraiz pixkat? Pixkat, postria... Baina, etxeko gaztago flanen bate olakoa, bai, no? Bai, bai, amak indago gaztago beti iroitzek ez, pixkat bateo. Hori, bai. O jogurren bateo flanen, zera baina, aldala, aldan garbina zaitzea ditu, eta bai, biti izatzi. Ondo, ondo. Eta gero afaldu, asko jate aldeko ira jume lehen ure? Bueno, segun ez, askotan entramentu dituz eta orduan bat pixka zartziare komen izatek ez, pasta pixka eta arroz pixka jatia komen izatek. Hidratuak eta hola gauian. Gauian, ointzat, entramentu fuerte atoin balme bintzat rekuperatzia hona izatek, eta beti zailatzea ditu. Bikain. Bueno, hemen bagiztak, txerriki txarraka, eh? Kusi alde, hemen, hau egunduko itxura hartzen nahi dek. Bai, itxura. Gero horrea botako eskilu hemen, garbitutako abatxuak eta baitare rebosautako zainzurilak, eta gero ingo diuk kermaita hori. Eta bak, iztar, martxan, txirriki txarraka. Bitartian jungo dituk, beste reportai bat ikustea, ados? Oidek. Bueno, eta arrautzak eta tortillak esan degustatzea izkikela. Bai. Ba, jungo dituk erreportaia ikustea, arripu tortillak. Ikusiko zuet, Durangon dago, eta eunduko egiteitue, eta errak, eta asko. Oazin ikustea. Oidek. Opa, Joseba, ongi etorri Durangora. Iker naz eta hemen gauz, Bitxor eta Julikin, Arripu Tortilla Taberna famatuan Javiek, eta sortu barrura gugaz, gombidatute sauzieta. Taberna hau saldu zan oindala bost urte, eta ba, proiektu honen atxien dauz, Bitxor eta Juli. Taberna saldu zanien, nahiko desberdina zan. Saltzen zabie zan, pintxo mota desberdinak, eta zan, ba, taberna normal hau bat. Baina Bitxor hasi izan tortilla receta hobetzen eta hobetzen eta hasi izan éxito pila taukiten bere tortilla. Hemen guztira 20 tortilla patata zapore desberdin daude eta baten bat nabarmentzekotan badaukazu gauntz kasta kibul karamelizatuarekin, badaukazu bai txipien saltza, foa sagarrarekin, gamba berakatzarekin, zapore pila bat topa balduzu hemen. Eta tortilla taberna abiertu da azkenio. Egia esan, nire zapore guztokoena gazta berdina da, eta probatzera gondiratzen zaituzet. Eta haien sukaldaritzako saletasuna hemen ikusi dezakegu lortu dituzten premio desberdinetan. 2020an lortu zabien Durangoko pintxorik onenan saria, modalidade popularrean, eta aurrek urtean lortu zabien berriro ere, eta bestalde, behai lortu zabien Durangoko eta Jorretako pintxorik onenan saria. Eta orain nahi baduzue, sukaldera joan gaitezke Arripuko tortilla famatuak nola egiten diren ikustera. Eta hemen ikusten dugu bezala Bitxor da lanean topera. Eta bueno, ba, galdetuko duzue zenbat tortilla ateratzen dien egunien sukalde honetatik ez. Ba, ateratzen dira ba, 200 bat inguru. Hau egun normal batean pasau daiteke, baina egun berezietan, adibidez liburu eta disko azokan edo 40 minutu urroken, ba, ia 300ra heltzen dira tortillak. Nun dagoen tortilla hauen sekretoa? Ba, nik esango nuke Bitxorre daukala tortilla hauen sekretoa. Denbora asko eman da, tortilla desberdinak perfekzionatzen, herriko amamekin gelditu da, tortilla desberdinak nola egin ikasteko, eta sukaldaritza inbeste gustatzen jakien ez bai Juli eta bai Bitxorri, ba horri ikasi dabe. Baina bebai esango naban produktuak dekiela bebai importantzia handia. Produktu guztixak hemengo ediera, kilometro zero eta oso kalitate handikoak. Ona etorri eskero igerriko dozue produktuen zaporea kalitate altukoa dela. Hainbeste zaporerekin bat erabakitzekotan ba, dudak izan eskero kontatuko dizuet gehien gustatzen dienak. Ba, zapore guztokoenak izango ziren bai boletuz, bestalde gazta urdina bebai, asko saltzen da. Eta azkenik, hauntz gazta kipul karamelizatuarekin ere pila bat saltzen da hemen. Hala ere, gehien saltzen den tortilla mota, tortilla batata normala da, betikoa. Gehien bat tortillak hemen jaten dira, baina badago etxera tortillak eramateko aukera ere bai. Bai tortilla osoak eta baita tortilla pintxoak ere, tapertxo baten jartzen dizkizute zuk etxera erauteko. Eta pintxo formatuaz aparte, bokadillo formatua ere erosi daiteke. Eta bokadilloak, egia esan, nahiko handiak dira, barra erdi dira, eta beteta usten zaituzte.
Bueno, Joseba eta kompainia, hemen agurtzen gara gure gaurko protagonistegaz, tortillak. Eta hemen itxein dugu txugu. Arri buta Hernan. Agur! Agur! Aupa kuadrilla, te agarra tortilla, eh? Bai, bai, bai. Katxiz la mar. Jope, ze goxuak, ze itxura, eta gehiago esan, hola, maitasun egin iten dianen gauzak, earrak ateatzen dira. Bezarka handi ba lagunak eta gurean jarraitu beharko jau, ez da, eneko? Bidek, bidek. Pasako gea, tortilla erbaten bila. Haber, Davidek ekartze egun batean, ja ez tala etortzen honeak grabatzea, eta haber etortzean egun batean bueltan, bintza tortilla horietako batekin. Bueno, lagunak, hemen txedak hau. Ja, lehortuek, hemen emateguen pixkaz biguna ziokela. Bai. Baina guztiz gohortzen baek, geho arritia bezala gelditzek. Orduan, guain, berotasuna jote zaionean kurruzkari geldituko. Ba, vale. Hemen, David da gurekin kamara ibili da urte askuan hemen, eta guain ba beste lan postu bat bilatu dut, eta bezarka dundi ba lagun. Etorri hain akenian tortilla har batekin, durakotikan. Bueno, gurean jarraituko deu. Hemen da kau, kuitu tipula eta urde azpikoa zeitzura hartu dun, eh? Hau hola gogilean gainean jarrita parroa, eh? Bueno, gauza tingo jau. Haue pasaberdizki hau, haber, urpiskakenduko zi hau. Eta hoin berdi hau, irina, arrautza eta prejitu. Ta gero, bertan sartu. Ordun, ingo iten adek, hor, hemen jarriko itau prejitzeko, bale? Bale. Ipasakoek, arrautza hau, irabiatukoek, eta hemen txekarrikoek, irabiatuta. Eman goit guantxe sardezka bat, bale? Bai. Eldu sakau, eldu arrautza, eta sardezka bat. Bale, hemen txeakak, eldu, irabiatu, ingoitukenaik, irina aurrena, dai. Gero arrautza, eta gero prejitu, bale? Bale. Jarriko judu hemen olio pixkat, bale? Hola nahiko, jarriko ju martxan hau, bale? Eta nik inbiar diat, esan deun, arrautzan krema hori. Ah, ze muskoate hartzen zaiten. Eharra, seguru, porque hau arrautza, eta esne gaina beste iketzekak. Bai, oi hona hauek. Gauza goxua. Bueno, eta hi, zein izan degire ustez lorpen handiena, txapelketetan? Bueno, lorpen handiena lehen urten xerpai askola txapelketan hau zin bigarren geldiu nion ez, da usteit horrein geldiu nintzakela, bigarren oposto lortu nian, eta hola, importantenetako bat, oi. Ona, ona, eta aurrenengo aldiz, oso, ze aurrenengo txapelketa, o, egun bat hola berezi jairetzako izan degena? Bueno, azkenen lehen urte txapelketa, oxe beha ez, azkenen txapelketa berezia izan nuan, azkenen... Zan musikak indadena izan nuan, gauza berezia izan nuan, ondo organizatuko eta eharra izan nuan eguna. Ba, ez da, bale, gu orduan. Bikain. Bueno, hemen txe... Hemen pasa eusketa egon bertan zartua. Bai, aurrena irinetik an, eh? Bale? Bale. Bueno, eta ze hori du, koloiztapena danak onak, eukiko eko koloiztapen bat ola... Zatekena mekatziz, lamar hemen sufritu nien, o aberin bat inda, o gerrik puntua jota, o etxekin jat. Ez da iguen dik ezer bertau? Bueno, zean... Sí, se mate gintzan, hazi berri xamaren, nio nio zendik amasik, emezazte urte higo nitzkean. Bai. Eta hola xe igande baten tonto nahiten, o txoro nahiten, o etxe izan egin jan, etxe nahiak eta egin joan, da eus arbatuan ez, aizkoa zarbatekin, da aldintzi egin, da hankako behatz patulo jonean, da ia behatu zomostu nian, ez? Eta horre aldaka guain. Ondik hemen txekat. Ondik hor daka, eta nuk joion, nuk joion. Guztu behatz patulo guan ez, da eman nio gen, da erdila mostu nian. Erdila mostu? Erdila zurean mostu nian, da. Katxizla, ma. Gero puntuk eta ezela zorroztu duten puntua, eta are garrapatzea aldin baik, ez dik, ez ikutu txikinak ez abatilea moztu iteik, ez da, ara gilarea ikutu orduko jota moztu iteik. Da, zeatik ez dezu jartzen ari ez dakit, botaz de seguridad, o nola izartitu behi lanekuak irabetzira? Ezin dek, zemat eta gutxio daukan, hobe? Harino bitzeko? Bai. Ja. Zemat eta gutxio daukan, hobe? O danak? Danak emango zio, bai. Hango izki jau, ez da? Ba, jaten fallo egitzeko. Bale, ba, enba bota hor dut. Bota. Zangau ez, gintziko eskiago, gu perpotakoak. Ez. Hemen txingo itena, baitu zeitzura hauek egin goituk. Baitu zake, bota ezak aur lauarrena, labin goizio eta gero iru, bale? Beste golpe emango zio gero. Bale, inberditena hemen dek, hemen txe botako itena esalda tanto bat, lehortzen nahi zaigulako. Botako itu hemen, abatxik ja baitu, eh? Ematu Martin berazatekin gaudela, eh? Indituken lanakin, eh? Eharra itxura. Txura hartzen, bai. Ona. Bale, bat, eta lehenu esan dut babatxuak lehenu botako itugula, gehiago bihar duelako iten. Baina nola zuritu indituken, oiek oso xamurra zeudek, eh? Baitu, baitu, hartu bat. Jateldeko la gordinigan. Janingo, jo, katek etxibingo eta barua. Xamurra. Bai, guztu arazekak. Malko jarra egana dituko la gordinik sekula. Gaur plateko, jo. Venga, ondo, oire, gutu ezaitek. Duk, txas, lertu iteituk, eh?
Gusto ara zeuko. Eta gaina sekate kriston zaporia, freskotasuna galanta. Bai, bai. Orduan hemen, bota jo, illarrak botako izkio. Botako jo beste bizar, eta zala botazio, baina beste tanto botako zio. Bale, horre mango zio guain. Irekin ehar bat, martxan hasi da dila, eta guain, oiek, bertara botako izkila. Hau behar razo. Eta hemen, hau, irekin ziguk, ez negainak, botatze jau arrautzea, buelta eta buelta ite jo, guain, dana berriro bertara, eta kontuz hemen, eh? Ia, ia, kampuan inbiar da guain, eh? Kusiko zue. Hau, loituko azeituan, nola gutxi da hon, Eto, hasi da loitzen. Eto, ikusi aldeak, eh? Bai, bai. Okay, gehatu berriko lan natillaz batzu bezala, eh? Hain ez hain lori, ez hain fin. Bere puntxuan, da guain, ja, hola. Urtu danian, botako zio gurina bildurri gabe. Hola, venga, hoi egatea eta berta bota. Hemen da kakao. Venga, ondo, ondo, gaur pintxe harra bota jate. Artista utza aiz. Ba, zaget, iturgina, ozu galdari jaizen, eh? Bueno, Keska sarte zeite guantxe. Dana nibol, mandatu gaitu, etxekit. Ide alde zugaldian, txiano, tokatze altzaik. Aitzen, pixka bat aitzen, ez gaitu gola, elaura uta aitzen, normalian jateu garbilak ina aitzen aitzen ez, baina, bezala, bueno, pixka bat aitzen nago. Ondik gane, aman ondon bizinago eta aman ondon nao mitaten, kozina ona izateak eta. Hori, orduan garbi bai jango gela. Aman ondoan. Garbi ondo eta merke. Oide, karrazeria. Nio izate, taitan baserria juten hau eta, igandero eta jendea, no, hau abaskaltza, ba, Kalida prezio este topatuko ez errobia. Ez, gura zoan etxia, eh? Bai, gura zoan zera izatea. Onena, gura zoana kategoriko izatea normalia. Aladek, aladek. Oh, betu hemen inditu natia zauek, eh? Eharra, krematu, krematuak. Ez negaina, oikusi zo, gurina botatela bukaeran. Hemen urtu zaigu, eta hola zeutziko dugu, fin fina. Bale, hau botako dugu gero platerian honen gainetikan. Eta hau ja, indazek, hau. Hau ja jateko ziok. Ona indio, gauzko hone bai. Nia, eta nia. Bale, hoi garrituko jo pixkat. Hoi listo, hau listo. Hau beti tententena da nik iragatzi eta balekua gorde. Hemen txautzeko dugu. Bale, eta hoire, eta eskua garritu itzak hemen. Bai. Bale. Venga, ez ino be. Hau pixka banatuko jo. Buelta eman. Eta, kontatu diguk, entrenamentua, nola iteituk? Lehen esan degen borrak eta asko kartitukela etxe bueltan da, nola antolatzituk ire entrenamentuak? Zenbat egun korrika, gimnasioa, zenbat egun egurra mosten, nola moldatzea iz? Bueno, azkenen, segun ez, txapelketako egan, apostuako egan, zera egan ez, baina, bueno, normalian egun paleatetan asko anintez aiatzea dituk, eta, bueno, ez geho mendibiltatu beste, da gimnasio pixkat egite ditu, eta azkenen pixkat konpainak zaiatzen ditu, ez gero nola lana auk gaune, ba, bueno, ez, ba. Mendi buelta nola, eh? Zestu agin, eskopet agin, o nola egiten mendi buelta? Muerta hon nuen dagoa, iztari peto-petuak eta, eh? Ba, ba, baina honi izan etxaiak gustatzen, jati gustatzen egin, jati gustatzen egin, baina izan egin, gustatzen ez, da, ni normalia mendia gutena botella dut egin, da, aldan azkarren akondo, aldan azkarren atorri. Bale, bale, migaina luze egin, da, segi. Zer bateko bueltak iteituk? Bo, segur, zer maten, boa, ez azkaren azte unian da iganean, ba, bueno, lanetik erten dagoen da denboa guztu izate, eta, bueno, ordu eta teko buelta batzuk gustatzea gala bizi izitia, eta, ba, bueno, ez azte urunda zaiatzea eta konpaginatzeko, eta goa eskoan importantena, ez azkenean eskoan bibintzea eta aztien guztatzea egitea. Danbateko egon duen banen, ez da? Eta dibidez, hau guztik ja, ikudeatzek, norbaite ikudeatzeko, entramentu fiziko egiteko norra, entramendore pertsonalaka, edo nola egiten dek historia? Bueno, azkenean urtia, zamazki azkenean, ez da, beti, ba, bueno, pixkana ikasten juteiz, dira gutxora era, ba, batzek ez, azkenean, egun guztia lanean pasatzei, ez da, lanean pasatzei unian etxak jundagoan, lerrin da balmo lanean, egun txar bat izan dekelako, entramendua... Ez teko entrenatzea gutia igual, ez da? Itia igual alperriek, ez da... Deskatxua garrantzitsua, ez da? Hoidek, norbea bere buru ez hautzi ere, ezetia, ba, gaur ez ditin behar, o, ba, gaur fuerti emeren, ba, bueltat lazela zeringo, deskantzatzeko, ba, azken ba, geuk tamaina ondo hartzi zio, ez da, ba, bueno, ez, gimnasio da buskera, ba, gimnasio gokin da launtze ziute, eta eskoan nahi ganean, ba, bueno, ez, atiak inda ditzen da, Jose Mil Peñarek gano bini eta, ba, bueno, beti zeiatza ditu detaliak eta mejoratzen, da, alda neurrian. Onda, gehatu gabe, gehatu gabe. Mena hastian, zera, dibes, zazpi unetan zio zitek? Ez, ez, normalian bosta unetan gola iteat, ez, bosta unetan, bat bentsat eskantzo, o bi. Eta beste bitan parranda. Ez, ez, azkenean, parranda. Gure kasun parranda egite itziok, ez, azkenean. Guain batez? Ez, zio, parranda, bueno, oin pixkat indi du, ez. Gira basitak guan ingoek. Pixkat afari potentea atu dut. Gastatu, inbiorko egira basitak guaz, ta? Gastatzeko erxizatek. Odana gorde itek. Gastatzi erxizatek horre, kamionk euro atzti ditotzenean da izko batzu doztenean, ja erdila jutek. Eta, geho, beste afari bat oeste inezkeo, pixkana, pixkana, jutek. Akabo, akabo. Bueno, hemen razio txeba jarriko ju, iru jarriko izkiau. Zer irutze zaik? Oso ondo. Azteko nahikoa, no? Bai, bai. Geo geokuak. Horbitek. Horrela, xe? Bale.
hartuko dugu goiara, ka ehar bat, gauza eharra ekau, eh? Bai, pinta arrazen, hemen, arrautza prezitun bat ganien. Bai, ezuak egaskik helduko ez. Ezuak egaskik helduko ez. Arrautza ere gauzera irondo totzek eta... Asko aldazkazu oliuak eta untxik eta danetik aldakazu eberta. Untxian olio batzuta azkau ez, etxo gaina arrautza iti gaina batzekau eta bai, untxik eta atzizkau, baina gustatzea untxia jati eta beti lortzio handi eta mendik eta gustatzea. Trukian ibitzala ez egur puxetak ino, ze? Batzu egur eman da, ezatzuk untxia bueltan igual, baina bueno, aldan neurin lehurtze ju eta horri, itzatuk. Ondo. Bueno, ba hemen inda segau garkua, eneko, azteko eta behin, sorionak. Ai, eskerri asko. Eskerri asko tortxe dati. Ai, ta jarretu hor, olatuan, goxatzen, da goxatu arazten gudan hori. Plaza jute baitu genian. Bueno, hemen txe, arrautan krema fina gotako jau bakarri gola, xamurtasuna emateko. Natilaz batzuk izango baitu amezela. Horrela xe, ba, di, eta hirugarrenakin nahikua. Azkian, bukatzeko. Pere silpuntxua, aita esatez ere zeidu. Urde aztikoa jarrakozio, estiba, perrekin. Bai, noski, noski, ondo aia, ondo aia, nire jakuntzaite. Bizak hemen, urde aztiko kuruzkaria, jarrakozio. Alde baten horrela, eta bestian ere, bai. Earrain diguan bai, eh? Oi, earrain guek. Ona, behitu launak, hemen txe, egun dugu zain zuriak, markoi jarrakin, eta urde aztiko pixatekin. Earra. Erkazko, eta plazera hondi bat. Oideketa. Agur launak. Venga, horren arte. Venga, horren arte.